Gaur Agatha Christieren 50. urte hurrena dugu, bera hil zenetik, eta bere 50. novela aurkeztu dugu, hilketa bat iragartzen da du izena, eta Ingalaterrako herri txiki batean, suertatzen da herriko egunkarian iragartzen dutela hilketa bat. Egun zehatz batean, toki zehatz batean eta ordu zehatz batean. Herritarrek hasieran ez dute uste benetako hilketa bat gertatuko denik, gehiago uste dute izango dela jai bat edo jolas moduko bat, baina ordua iristen denean benetako hilketa bat gertatzen da. Polizia ikertzen hasten da eta halako batean oso normalak ziruditen herritarren sekretutxoak eta gezurtxoak agerian agertzen hasten dira. Tira. Horretan guztian, Marple Landereñoa agertzen zaigu, adineko emakumea ez du ematen oso joko handik izango duen novelan, baina gerora ari esker ezagutzen joaten gara zenbait gauza. Novela elkarrizketen bidez garatzen da, eta beraz irakurtzeko arina dela ematen du, baina badaude puntu txikitxoak, lerro artean irakurri beharrekoak, eta azken finean irakurlea engantxatuko dutenak edo gutxienez horretan saiatu gara. Beraz, espero dugu novelaz gozatzea eta krimena ikertzen tarte hon bat igarotzea.